Patxi Lopezek berriz esan du, sozialistek Rajoyren murrizketak kritikatzeari utzi behar diotela eta alternatibak aurkeztu eta hoiek gauzatzeko adorea erakutsi. Itzok, Ramon Rubial Fundazioaren sari banaketan esan ditu Euskadiko Sozialisten idazkari nagusiak. Hainbat, alorretan diharduten pertsonak eta erakundeak saritu dituzte, Eibar futbol taldea edota Jacques Delors, 10 urtez Europar Batzordeko presidenta izan zena, besteak beste. Egitaldian, tarte berezia izan du, sortu zenetik abenduan hil arte Ramon Rubial Fundazioko presidentea izan zen Lentxu Rubialek, bere alabak hartu du bere lekukoa.